Bi talde eta bi disiplina munduko onena zein den erabakitzeko, Europa edo Amerika. Hori da Swatch Ski Koparen filosofia 2013koa otsailazieran jokatu zen zematen, Suitzan. Lehenengo disiplina Big Mountaina izan zen, elurraren egoera oso ona zen, baina asko zegoenez, eskiatzaileek azkarago jaitsi behar izan zuten flotagarritasuna bermatzeko eta buruan zituzten trikimailuak gozatu ahal izateko. Freeridean horrelako espektakuluak ez dira sarri antolatzen, baina oso egokiak dira era honetako ospakizun batean. 8 riderrak aurrez aurre aritu ziren bi txandatan jokatuko den kanporatze probetan. Big Mountain probaren ostean sailkapena Europaren alde zegoen 11 eta 5 zihoazen Amerikarren aurretik. Atxedena hartu eta gero 16 eskiatzaileak berriz mendira igo ziren, back country slopestyle probaren garailea erabakitzeko. 20 cm elur geruza perfektua aurkitu zuten goian. Freeridearen ohiko parajeak zituzten goiko aldean, baina beranzkoan jauzi asko eta era askotakoak topatu zituzten, eta ondorioz bakoitzak bere bidea egin behar izan zuen. Berriz ere talde Europarra nagusitu zen, 10 eta 6 garaitu zuen Amerikako taldea. Azken emaitza 21 eta 11 izan zen. Swatch Ski Kopak ospakizun ikaragarria dela erakutsi du berriz ere, eta horren erakusgarri da datozen urteetako bi edizioak dagoeneko baieztatuta egotea.